Ese nu galdu. Oso ondo ingena. A ver, las topardoa bai edo bai? ¿Qué es las tofardoa? Nik uste las topardoa iraziko gula las topardoa. Begira, aukeratu zuen. Venga, zuek pentsatu. Las topardoa eta eskalada. Eta ezin da... Aukeratu behar dezute. A, B, edo D. Nik gauzat, eskalada... Inunda las tofardoa. Espriñak eratu eta... nada, txunga. Nik mosaiko... No, nik ez detena. A ver, eskalada, con este pilla bat denbora kentzen el arnés y eso. Eta la de mosaikoa, ni barrik espetatuko. Vale, venga, va. Hortxe, urezu lehenengoa. Ze ondo, juhu, aldaketa! Opa, pasa ya lezo! Ai! Atzera! Beste irazi du. Ikustear dago. Bai jauna.
urtero ibili, alde batean da bestea, Este